Eta Katalunian, nire aita gaztea zen, 16 urte, eta, sartu zen ejerzituan. Han zegoen hilara bat, nortzuk datoz burruka egiten, eta defenditzen gobernu legitimoa, eta horre apuntatu zen, eta hemen agertzen da. Berak kontatzen dau, esan zidatela, gaztegi azala. Tu chaval, ¿por qué te apuntas a la guerra? Eta berak esaten dau, grabaketan esaten dau, bere araia gerra zegoela, edo kartzelan zegoela, ez dut oso gogoratzen, baina, eta berak borrokatu behar zuen bere alde eta... Zeia, anaia ja preso zegoen. Orduan, nire anaia preso badago, zelan esango dioan jendeari burrukatzeko nik ez badut egiten, Eta, orduan sartu zen abiazioan, eta hortik joan zen Ebroko... Abiazioan, Bai. Oso gauza... Ez, bera, ez joan hegazkinetan. Berak egiten zuena Ebron zen, kontatzea, defenditzen zituen zubiak. Orduan, trintxeretan egon beharrean egoten ziren, ez dakit izango zen trintxera oso simple, kontatzen zuen arabera, eta kontatzen zuten zenbat pasatzen ziren, beste hori fascistak, zenbat bueltatzen ziren, zenbat hegazkin errepublikanoa pasatzen ziren, zenbat bueltatu, zenbat baja, ez? Eta, ondatzen bazen zubia, motorraz joaten zen, ez dakit, al puesto de mando, ez dakit zera, abizatzeko, ez? Eta, berak beti kontatu dau Gilaren antzera, Ebrokoa. Ze, hori izan da alderik, igual entzuteko, ez dakit polita, zerra inoiz ez da polita, ez? Baina beti bilatzen zion puntu positiboa, joder, pues... Un día vino un general y dijo, joder, yo me voy a la trinchera, porque aquí, vaya, esto sí que es duro, ver cómo te están atacando y no sé qué, o tal. Y otro día, fuimos a un pueblo, hartu genuen piano bat, ze bat musikoa zen, udariko bat musikoa zen, eraman genuen pianoa, ara, eta han, naturan gabaz pianoa jotzen. Eta ez daki zer. Gero beste batzuetan, eske gabaz ez genuen burruka egiten, orduan esaten genian, ¿qué estáis haciendo, cabrones? No sé, holako gauzak, ez? Beti puntu horretan, ez? Gainera, berak beti esan dau, gerra ezela izan gogorrena. Esaten zu, gerran, zuk botatzen zenuen, haiek botatzen zintuzten, eta igual hil egin altzinen, baina gerran zeunden eta burrukatzen zenuen, zuk pentsatzen zenuen gobernuaren alde, ez? Hori ezen izan txarrena, txarrena izan zen gerokoa.